mendekua, krudelkeria, injustizia, giza legeri gabeak, basakeria, ankerkeria. Eta gaur berriro gogora ekarri nahi dugu, besteak beste, torturaren erabilera dagoela ere Montxito espetxera eraman duen aferaren atzean. Nafarroan eta Euskal Herrian dauden aldaketa, gogo eta ilusioak errotik moztu nahi dituzte. Zentzu horretan, beraien jokabidea eta bilatzen duten helburua garbia da. Bai estatuan eta baita Euskal Herrian ere, egon daitezkeen aldaketak zutabe antidemokratikoei lotuta mantentzea alegia. Mezu zuzena ankerkeria hauen egiten. Maniurrarik zikin eta ilunenak martxan jarrita ere, ez duzue aldaketa eta konponbidea egituko. Auzobide guztiekin batera, bestelako egoera bat irabaztea lortuko dugunako. Montxe, askatu! Montxe, askatu! Montxe, askatu! Ahotsa.info.